Apirilak hogeita bi da, orain dela egun batzuk grafikagintzako, Bizkaiko grafikagintzako sektoreko lau sindikatuok, ELAK, LABEK, Comisiones Obrerasek eta UGT sindikatuok lau greba deialdi konbokatu genituen. Zergaitik, hau, pues, 2023an hasi zen mahai negoziatzailea eta negoziaketa, ba, 10-11 bilera eta gero, ba, emaitzik gabe ikusi genuen egoera, ikusten genuen eta ikusten dugu nola sektoreko patronalak negoziaketak blokeatzen dituela eta bueno, neurri hauek, mobilizazio hauek eta greba egun hauek konbokatza erabaki genuen. Gogoratu behar dugu patronalak nahi dituen aldarrikapenak suposatzen dituela murrizketa ezberdinak langilegoari, ez du bermatzen igoera duinik eta beste edukiak eskatzen ari garena sindikatuok ere ezetzak ematen digu. Eta patronalak aukera zuen grebak ekiditeko eta benetako negoziazio aurrera eramateko, pasan ostegunean, eta ezer berririk gabe etorri zen. Lau sindikatuak adierazi nahi dugu, negoziatzeko prest daudela, baina horretarako benetako patronal bat, benetako negoziazio boluntade bategaz behar dugu, eta ez CBek moduko patronal hau negoziaketa blokatzen duela.